Grabatzen ari garen unean eguerdiko ordu bietatik 11 minutu pasa diren honetan, atzo Tafallan Artolak eta Elordik jokatu zuten lauterdiko txapelketa nagusiko 3. jardunaldiko 2. norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena Iñaki Artolarentzat izan zen, 22 eta 18ko emaitzarekin sekulako iraulia eman da. Biak ala biak galtzaile izan ziren lehen jardunaldian. Batetik Aitor Elordik Jon Ander Peñaren aurka galdu zuen Bilbon, aldiz Iñaki Artolak Jokin Altunaren aurka Amezketan, eta gaurkoan elkarren aurka izan dira, atzo izan ziren, eta benetan Artolak iraulia eman zionen markagailuari. Hasieran oso berdinduta hasi ziren, baina gero Elordi pixkanaka joan egin zen, eta zergatik joan zen Elordi, Artola pixka bat partidatik irten zelako. Asko irten zen, pilota asko oparitu zituen gehiegi, eta horrek Elordi bide eman zion aurrera joateko, eta gainera Artolari ere nagusitasun hartzea kostatzen ari zitzaion. Hala ere gero partida erabat aldatu zen, Elordi nekatuta ikusi genuen, eta Artola pixkanaka tanto onak egin zituen, bizi ibili zuen pilota. Azken zati horretan Elordi baino askoz biziago ibili zuen. Elordi iaia defentsan izan zuen une oro, eta 18 berdindu ostean, 18 eta 13 galtzen joan da Artola, 22 eta 18 irabazi zion, beraz meritu handiko garaipena. Iñaki Artolak atzo behar zuen garaipena, izan ere galdu ezkero gauzak asko zailduko zitzaizkion Alegiarrari, lehengo eguneko tanto aberaxa eta kontuan hartuta, baina azkenerako garaie atera zen, eta orain ikusiko dugu zer gertatzen den. Gaur Peña galtzen badu, Aitor Elordi automatikoki kanpoan izango delako, aldiz Jokin Altuna barruan izango da finalerdietan, eta Peñak eta Artolak jokatuko lukete datorren astean norgehiagoka erabakigarria finalerdi horietarako. Eta hemen gako bat egon zen, ez? Artolaren eta Elordiren arteko norgehiagoka honetan, eta ikusten zaio Aitor Elordi ez dagoela bere punturik onenean, ez jokoz eta ez fisikoki ere. Lehengo astean itzuli zen, hilabete jokatu gabe egonda, eta lauterdiko norgehiagoka bat oso norgehiagoka exigentea da. Eta lehengoan Peñaren aurka ikusi zitzaion, ez gaizki ez zuen jokatu, atzo ere ez. Gaizki ez da ari jokatzen, baina norgehiagoka maieran behar bada aurkariak freskotasun gehiagorekin daude, eta horrek baldintzatu egiten du Aitor Elordi. Beraz, Artolak lehen puntua erdietsi du, eta gaur Altunak irabazten badu Peñaren aurka jokatuko luke norgehiagoka erabakigarria, eta Elordi gaur Altunak Peñak galtzen baldin badu, kalean izango da zuzenean, eta Jokin Altuna finalerdietan. Hauxe beraz, esan beharreko guztiak, gero pilotari dagokionez Altunak eta Peñak jokatzen duten norgehiagoka horren analisia egingo dugu. Bitartean ongi izan, agur.